Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorria gaurko saiora. Otsaiak 9 dugu gaurkoa ostirala eta gaur ez dugu elkarrizketarik, baina betiko edukiak bai. Eta gero amaieran kiriketan inauterien inguruko erreportaitxo bat emitituko dugu. Konkretuki Noaingo Txantxagain pertsonaia ezagutzeko aukera izango dugu. Hortaz, has gaitezen beti bezala egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Guazen gaurko efemerideekin. Biak 20. mendean gertatu ziren, lehendabizikoa 1900 urtean. Estatu Batuetako Dwight F. Davis tenis jokalariak urtero ospatzen den Copa Davis txapelketa eratu zuen. 56 urte geroago, 1956 urtean, New Yorken Estatu Batuen erakundearen batzar nagusiak diktadura frankista kondenatu zuen eta Espainiari erakundean sartzea debekatu zion. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexe dira gaurko unak utzizkigun lerroburuak. Egunari begira jarriko gara, hasteko ekaren biktimen alorrean UPNren utzikeria salatu du Xue Barkosek. Agintean egon denean ezerrez duela egin adierazi du Nafarroako presidenteak. Espartzak bera aldetik dio laukoak biktimak laguntzen dituela etaren historia zuritzeko. Memoria historikoaren kontua 1936ko estatu kolpearen ondorengo eskubide urraketekin lotutako lekuen zerrenda osatuko dute Nafarroan eta haiek babesteko legea onartuko da. Hirigintza batzordeak onartu du Salestarren Orubean eginen diren lanen aldaketa. Dorrerik altuenak 14 solairu izanen ditu eta ez 17 hasieran bezala. Ekonomia kontuekin jarraituko dugu aurrera, Nafarroako selekta enpresan greba mugagabea hasi dute, kaleratzeekin aurrera segitzen tematua dagoelako enpresa. Eta kontratu publikoen legean klausula sozialak nahi dituzte ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek. Sindikatu hauen esanetan, langileen baldintzak ziurtatuko luke horrek. Aurrera eginez albistekin, hipoteka kaltetutakoen aldekoen plataformak etxebizitza legearen testua aurkeztu du Kongresuan. Eta Iruñako udalak bertzalde kulturako diru laguntzak 16,6 igo ditu 2 urtetan. Eta albistekin bukatzeko Iruñeko eguzki irrati libroak 35. urteurrena beteko du. Hori ospatzeko festa berezi egingo dute Arrotxapeako gaztetxean bihar larunbata. Jarraitu ezagun gaurko egunkarietako azalekin eta Diarioen Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroa aire bidezko osasun garraiorik ez duen erkidego bakarra da. Azaleko argazkian belateko tunelerantz doazen 2 kamioi ikus daitezke neguko paisai izoztu batean. Azpian titular hau dago. Nafarroak hotza elurra baino gehiago pairatzen du. Diario Noticias egunkariko azalean, letra lodiz lerroburu nagusian 2015 eta 2017 urteen artean filmazioek 37,4 milioi euro gehitu diote Nafarroari. Azaleko irudian etxegabetzeko arriskua duten emakumeen aldeko manifestaldi bat ageri da. Argazkia laguntzen duen izenburuak halaxe dio, ezin egona hipoteka dela eta. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusia hurrengoa da. Barkosek UPN nabarmen utzi du etaren biktimen aurrean. Azaleko argazkian Tolosako inauteriak ageri dira titular honekin azpian. Provokazioari gorazarre Tolosako inauterietan. Goazen hedabide euskaldunekin eta berria egunkariarekin hasiko gara. Goian, legebiltzarrak usatu egin du memoria historikoaren politikak biltzeko legea. Azpian azaleko lehenengo argazkian Nepalgo emakume bat ikus daiteke izenburu honekin. Hileroko bazterketa, hilekoa dutenean etxetik kanporatzen baitituzte emakumeak. Behekaldean bigarren argazkia agertzen da eta hor Imanol Rojo iraupen eskiatzailea ikusi daiteke. Bere hitzak dira izenburua osatzen dutenak. Eskiatzaileon prestaketa antzekoa da gaur egun eta materialean dago aldea.
Azkenik eskuinaldeko zutabean hainbat berri ezberdin ditugu, lehendabizikoan Barkosek UPN-eri egotzi dio etaren biktimekin utzikerian ibili izana. Beherago, Basoa eta Lizeoak berrikuntzen atarian izenburua duen edukia dugu, eta azkenik kultura atalean 31 euskal artistaren azken obrak bisitaratu dituzte Azkuna zentroan. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Goian ezkerraldean deklaratzeari uko egin diote Ultzamako bi zinegotzik biogas plantaren ikerketa batzordean. Eskuinean Maravillas Lamberto plaza inauguratuko dute bihar Lezkairun. Beherago eskuinean jarraituz, kaleratzeen kontrako greba mugagabea eginen dute gaurtik aurrera Selektan. Eta azkenik beherago eskuinean, ariketa fisikoak onurak dauzka intsulinaren aurkako erresistentzia daukaten haur sedentarioentzat. Egin dezagun aurrera gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta astelehenera arte Iruñako Alde Zarrean, Iruñako inauteriak eta maritrapuren erreketa ospatuko dira. Ordua arratsaldeko 5:00 izango da gaur, baina esan bezala astelehenera arte luzatuko dira ospakizun hauek. Gaur arratsaldeko 6:30 Burlatako kulturetxean ekitaldi gastronomikoa, txokolate dastaketa, sarrerak 5 euro balio du. Gaur ere eta asteartera arte, Burlatako inauteriak ospatuko dira Gaztelekun. Arratsaldeko 7:00 hasiko dira gaur ospakizun hauek. Gaur arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian antzezlan batez disfrutatzeko aukera izango dugu. Troianas izenburuarekin, sarrerak 23 euro balio du. Polixena. Androma. Gaur ere arratsaldeko 8:30 Baluarte Jauregian kontzertu bat India Martínez musikariaren eskutik. Sarrerak 42 euro balio du. La última vez sentí que estás pero no estás conmigo. Bihar eta igandean arratsaldeko 8:00 Atarrabiako kulturetzean larrain dantza beste modu batez ikusteko aukera izango dugu. Kantatu egingo da, dantzatu egingo da eta baita antzeztu ere. Sarrerak 6 euro balio du. Bihar gaueko 9:00 Arrotxapeako gaztetxean Eguzki Irratiak bere 35. urteurrena ospatuko du kontzertuekin. Sarrerak 8 euro balio du, baina lehiatilan 10 euro balioko du. Bihar gaueko 9:30 Burlatako kulturetxean kamela ikusteko eta entzuteko aukera ere izango dugu. Sarrerak 15 euro balio du eta lehiatilan 20. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Goizean goiz lainoak ugaritu egingo dira mendebaldetik ekialdera eta goizean zeroa oso lainotsu edo estalita geratuko da. Prezipitazio txiki ertain egingo du. Goizean elurkota 500-600 metrora egongo da. Erdiko orduetan 800.000 metrora igoko da eta egunaren bigarren partean jaitsi egingo da, azken ordutan 200-400 metrotara. Hego mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, goizean ipar mendebaldera aldatu eta indartu egingo da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Temperatura maximak gutxi igoko dira. Izoz txiki handia egingo du. Larun batean zeroa oso lainotsu egongo da, prezipitazio txiki egingo du, elurkota 200-400 metro inguruan egongo da. Igotzen joan eta gauean 1000 metro inguruan egongo da. Ipar mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da, gauean hego mendebaldetik finkatuko da.
Temperatura minimoak gutxi edo nahiko igo edo eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Izoz txiki egingo du. Igandean giro euritsua nagusituko da, elur maila 1200-1400 metro artean egongo denez, prezipitazioa gehien bat euri moduan egingo du eta larunbatean baino litro gehiago pilatuko dira. Arratsalde gauean elurkota 800-900 metrotara jaitsiko da. Mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Ea zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruña herrian eta Barañaingo herriarekin hasiko gara. Gaur inauteriak ospatuko dira Barañainen arratsaldetik hasita goizaldeko ordu txikiak arte. Hortaz anima zaitezte eta Barañainera gerturatu. Iruña hirian beste berri batzuk ditugu, esate baterako udalak kulturarako diru laguntzak 16,6 igo ditu 2 urtetan Iruñean kultur jarduera eta sormen artistikoa areagotzeko. Bestalde, otsailaren 19an, Ermitagaina eta Zabalguneko udal merkatuek bezeroen artean 30 euroko balioa duten 70 txartel zozkatuko dituzte. Zabalgunean ere, Zabalguneko Zibiboxean, bihar larunbata, ointxo zikinak eskutxo marrazkilariak umentxoentzako tailerrak eskainiko dira. Hori da izenburua, eta zentzumenak estimulatzeko espazio berri bat izango da. Gaur udalak lehenengo kolaboratorioak deituriko gardentasuna, kolaborazioa, komunikazioa eta elkarlana berritzeko egitura sozial batekin izango dituen ekimena hasiko du. Iruñako alkateak urtearen hasieratik A eta G ereduetako ikasleak hartzen dituen Buztintzuri ikastetxe publikoaren eraikin berria bisitatu du. Iruña herria alde batera utzita beste berri hauek ditugu. Bihar Gariñoaineko udaleko beheko solairuko aretoan arratsaldeko 5:00 7:00 Ester Lekunberri kartilearen neska izenarekin ezaguna dena ere, edozein motatako arropa konpontzeko metodoa erakutsiko du masterclass batean. Materiala han emango da, eta gainera hurrengo astean ere hemen izango dugu elkarrizketa batetan. Otsailaren 6an Nafarroako Sor markako 34 bodegek bere berrikuntzak erakutsi zituzten kontseilu erregulatzaileak antolatutako eta Don Carlos Hotel jatetxean gauzatutako Zuria Nafarroako deituriko jardunaldian. Hori beste berri batean daukagu eta honez gain ardo zurien dastaketa tailer tekniko bat eskaini zen eta baita Nafarroan egin ahal den ibilaldia aurkeztu ere. Elak salatzen du hezkuntza departamentuak bere arduera diren kalitatea eta lan baldintzak hobetzeko neurriak zehazteari uko egiten diola. Konkretuki, hezkuntza sistema publikoaren kalitatea hobetzeko lan itunaren azken proposamenean zehaztasuna, kalendaritzazioa eta inbertsioa falta direla dio. Hori definitzea departamentuaren ardura dela eta ondoren hasiko litzatekeela negoziazio prozesua. Bestalde, langile komisioak bi generoen artean ematen den soldata ezberdintasuna alderdi batzuetan kronifikatzen dela ohartarazten du. Emakumezkoetan ematen den langabezia gizonezkoena baino handiagoa da eta okupazio femeninoaren tasa gizonezkoena baino txikiagoa da. Honez gain, 10 kontratu partzialetatik 8 emakumezkoenak dira. Berriekin jarraituz, asteazkenean goizeko 11etan Euskal Gehiengo sindikala osatzen duten sindikatuek, ELA, LAB, STELAS, ESEK, EHNek eta 3 bat egin zuten greba feminista deialdiarekin eta politika ekonomiko eta enpresariala eta lana departamentuan eraikin adimentsuak egindako ekimenean hartu zuten parte.
Gaur arratsaldeko ordu 2:30, Hendaiako Les Varietés zinemetan, Euskadiko, Nafarroako eta Akitania Berriko ekonomia sozialean egiten duen elkarlana erakutsiko duen mugaz bestaldeko jaia ospatuko da. Hitzaldiekin, produktu lokalen bufet batekin, eta kudeaketa parte hartzailea duen kooperatiba bat sortzeari buruzko La Experiencia Ceco-Sozeola izena duen dokumental baten proiekzioarekin. Gainera, dokumentala proiektatu ondoren eztabaida izango da eta sarrera librea da. Zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberako interesatua bidali kurrikulunak produkzion abildua baunold.es helbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbide heziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatua bidali kurrikulunak ofertas abildua proseret.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:30 arratsaldeko 6 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es helbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 lauretara eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@hotelblancadenavarra.com helbidera. Berriobeitiko behi aziendategi batek langilea behar du astelehenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6:00. Igandetan 7:30 11:30. Soldata gordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@gmail.com helbidera. Batxiller mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelehenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com helbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicon.com helbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belagutxeliza@hotmail.com helbidera. Garbitasunerako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7:00 lauretara, bestearena arratsaldeko 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali plazaror@eulen.com helbidera. 2 fisioterapeuta behar dire Iruñan, disiplina anitzetako lan taldean aritzeko. Kurrikuluna bidali personpamplo@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Administrazio arduraduna behar da Noainen, lokalen alokairuren kudeaketarako. Astean 10 ordu, soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon@yahoo.es helbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@limpiezasengар.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu,
Bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteve.